Eskerrik asko tortzagatikan, eta eskertuko genuke eskertikan eskuinera, zuen buruak aurkeztia, zertan zabiltzaten, zelan ekin zatozten, eta pixka kokatzeko gu. Vale, ni Danel naz, aurkeztu gabenu zinemara Unaien bideoklipa saiatu, eta besteren bat, baina, bueno, gorko podcastera horri buruz hitz egitera gatoz. Gu berez, anerretani, bueno, ekoiztetxe ez da, baina taldetxo txiki bat sortu gaben apur bat olako gauzak itxeko, eta hortan gabitz, momentu honetan, ikasketak bukatu, hortik jarraituta lan txikiak iten, eta horretik datorrena, Kaixo, ni honek entrana naiz, eta, bueno, nik enzi, ez dut lanik aurkeztu, osea, ni lan baten barruan nago abestari bezala, o, bueno, komposito bezala, saiatun, eta hori, bintxo berta... Bueno, baina lanan, osea, lan horren parte da. Bai, ez da bezala izan, bueno, portaxume parte hartu du. Bai, osea, ikusentzune aizea egiten, ez da? Baina, bueno, gaur, tipo, irabazten badu zehose, dana izango da ziago gantzat. Bueno, zerbait, zer ikusikan nuriko zuzuke bai ordu. Bai, edizioan eta baraketan, bai, esku hartzu, pixkat aukiot. Abeslari gabeetzan, bideoklipik. Horiola. Eta hori, bintxe hori, musika grabatzen jarraitzen, bideoklip gehiago itzen, eta aurrera. Ni Manol naiz, eta nik zuzendueten bideoklipa izan da Gure Zauria, esan ezin eta Sara Zuzaiana. Eta aurrek urten baita honitzen film labur batekin, bidean izeneko film labur batekin hemen ezin eman, eta horten tokatua bideoklipa eta orkestea. Vale, nik nahi zuen galderat, batez zue biloi, Danel eta Imanol, zeatik bideoklipen mundua? Bideoklipat? Bueno, nireko naz. Zeatik ustakit. Pixkate heldu itxen da. Ustakit, guk ezako pentsauta bideoklipik itxea. Azkenean, Unaiek kantua grabau zauen, ustot, 2008ko udan pasauzkula lehengo berzino bat, eta, ustakit, nik super posi jaso nahen hori, eta zanen, guazen bideoklipa itxera, bai. Eta horregatik izan zen. Eta hortik aurrera, ustakit, eta hori aukera berrixak, eta, hori, hortik jarraitu du. Bai, nire pixka derrebot eritx nintzen bideoklipen mundua. Nik fikzioa egiten dut, guain arte film laburrak bakarrekin ditut, eta egia da bideoklipak ematen dutela beste askatasun bat. Bai denbora aldetik, bai jende aldetik fikzioak ematen ez dizuna. Egia da, pixkat, paso nahiko logikoa izan zela niretzako. Hemen kamaraz kanpo ongea, pixkat, ezautzen esinaten bitartean, entzuten ongea, eta entzun deu, pixka bat zu ontza asaltzen ze baiatu zean bideoklipan mundura, eta ezin esaten askoz errexagoa dela mundu onta iristia, ez da? Esaten un kamera bat hartzia, lagun batek igual proposamen bat izula, edo badakazula lagun musikaren bat inguruan, orduan pixka bat behai laguntzeko, edo errestasun gehiago zeduela ipatu duzu ez dakit hori nola ikuste zuen, edo... Bai, nik uste baita, bai film labur bat itxea edo bideoklip bat itxea beti dela oso paso errez bat, ze beti hartu dezakezu kamera bat eta zure lagun batzukin grabatu nahi ezuna. Baina da fikzioak exigitzen dizula jende gehiogotea, adibidez, soinua landu behar dezu baita, bideoklipetan ez dezuna landu behar. Baina egia da baita, bideoklipetan asko ala igual kontzeptu bat garbi eukitza edo visualki zerbait lantzea, eta fikzioa ibai eman bartzaio beste poso bat, eta beste gidoiai beste lanketa bat eman bartzaio. Orduan, nik uste, zira batetik bai dela paso erreza bi eta sartzea, baina gero gauza pixkat serio goi nahi baldin baituzu fikzioak gehiago exigitze dizu igual ez. Bai, gure esperientzia xumetik, fikzio asko ez da huin, eta inditxugunak izan diapur bat bideoklipen antzera alkamaria hartu eta agarra. Orduan, errezagoa, bideoklipak igual bai, badia errezagoak, gainera, produkzioa gutxia izaten da, postprodukzioa, ez dakit. Baina, bai, alde hortatik, errezagoa produkzioan. Gero ideia bat pentsauta, hor ja geixo igual. Azkenian baukotzu, nundik hasi, eta igual, batzutan horrek errestasunak aldatzen duen, edo, ez dakit, limitantia behalda izan. Nik nahi zuen galdetu iruroi, unek atorna zure bai. Gaur egun, bideoklip bat, zuen ustez, da gehiago promozio huts bat, zerbait artistikoa da, bien arteko zerbait bilatu behar da, nola ikuste zuen?
Ja, a ber, justo saiatukin, a ber, bueno, eta zela, bueno, jaiosan bideoklipa hori, azkenean Danelekin eta Anerrekin itxia izan zen pixkat de, bale, nego nahi, bueno, urte asko kantua komposatzen, eta, bueno, saiatu igual, 2020an uste dut komposone gala, eta gero egon itzan bilatzen produktora, porque gero musika mundua, bueno, onditxa da, eta gero ez dakizu zein daka, bueno, zeinetan konfiantza jarri, grabatzeko, bueno, zu daukasun kantu hori ondo irtetzea, porque gainera diru bat da, eta diru hori inbertitzea, eta gero begual, emaitza izadia zuk pentsatzen zenuna, bueno, horren beldur, ez? Eta, bueno, aurkitzu neban pertsona bat, grabone ban, eta gero, bueno, Danel eta Anerrekin inditzu beste lan batzuk, kortuak hori fikziokoak, eta, nik ikusten eban oso onak zela, eta hori, esan eban, tio. Osea, hori nire lehenengo bideoklipa, neukan oso argi ez nahi nebala izatea, zehose kaserua, eta kantuak imezela, osea, kantuan ez dut sartuko dirua gero bideoklip kasero bat ditxeko, bueno, guniz nire ikuspuntua hori zen, eta, bueno, hor kontaktu dena, Daneltan errekin, eta, ez zen sosten, eta, bueno, nire ustez, ez da hain beharrezkoa, osea, ez da derrigorrezkoa bideoklip bat itxia, nik uste dut ematotzala plus bat, eta azkenean ikusentzunezko baten transmititzia, ingurune hori erakustia, eta kantu horri apoio bat bezala ematia, ondo datorrela beti, eta lehenengo kantuakin bainakan argi bideoklip bat nahi nebala atera. Eta oso pozik nago, maitzakin. Vale, bueno, hemen leheno aipatu duzu, zuk Imanolek, entzunezko arte bat dela, eta soinuare bai lan edu berdala, orduan, entzunezko arte baten ze garrantzia daka, bideoklip batek, visualak. Osa nik zaten nun gehiago zala fikzioa, landu behar dela soinua. Dale. Galdera zein da, berko? Entzunezko arte baten ze garrantzia daka bideoklip batek. Osea, berez, entzuten egan zerbait irudia jartzeako orduan, ze garrantzia emango zenioke visual horre. Claro, egia da, zuk oso ezberdin bizitzen dezu abesti bat, bakarrik abesti entzuten baldin badezu, edo ia kondizionatzen baldin badezu irudi batek. Askotan laguntzen do, askotan igual kaltetu iteizu baita, baina nik uste zentzu hortan abesti ez baldin bada oso harine, edo ez baldin bada oso martxosoa, bideoak bai laguntzen dizula pixkat hori erresten. Osea, sortzaile ikuspuntu batetik eta bideoklip bat inbarro baldin badezu horrek igual laguntzen du. Gero igual abestia ez dio asko laguntzen baino. Baina bai zentzu hortan aldein edo kontrain visualki oso garrantzitsua da. Eta askotan igual ja abesti bat entzun baldin badezu bideoklipa ikusten dezun bitarten, abesti entzuten dezun bakoitzen ja bideoklipa goatuko zea. Eta irudi hori bai okiko duzu burun. Orduan nik uste horrek kondizionante maila bat bai markatzen dola. Bai, adibidez, leheno garai baten, basekaen helburu zehatz bat nire ustez, nire iritzia da, bideoklipek, adibidez, oso mitikoa izan da beti MTV Clips, MTVn bideoklipak proiektatzeko, telebistan proiektatzen zian, gaur egun milaka plataforma dazkau bideoklipak ikusteko, gaur egun ze helburu eukiko luke bideoklip bat esoan ustez. Plus hori, unaik esatezuna igual plus bat dakala kantai indar gehiago emateko, kantak gehiago irauteko ere bai, igual zentzu baten, ez dakit ze pentsatzen honen inguruan. Gaur egun ze helburu eukiko luke bideoklip batek. Garbi dago gaur egun edukiak garrantzia handia daukela, eta musika erabiltzeko modua baita asko aldago da. Igual TikToken ezaguna egiten den abesti bat ez da abestia bakarrik oso ona dalako edo jendea gusta dezaiolako, baizik eta gero abesti berdin hori erabili dezaketelako beraien bideo baten. Orduan nik uste zentzu hortan bai daula garrantzia handie visualki zer erakusten dezun, eta bideoklipen kasun igual bai da atentzioa deitzea, zure musika helaraztea jendeai, eta jendeak bi moduta disfrutatzea. Ez dakizuek ze iritzeko zen. Bai, a ber, nire ustez bideoklip bat egon biko zan abestian zerbitzura, ez? Eta abestiak ja bere baitan funtzionan biko zabela. Orduan, ja gero, bideoklip hori ekstra moduan izan da alda izan, igual narratiba aldabela gehitu, edo simplemente plano estatiko bat igual odeiena, eta visualizer bat moduan aurkeztia. Orduan,
helburua bideoklipatena, ba, pixkat igual bebai aldau, ez dakit, ba, zehose bideoklipetik aratago zerbait gehiago sortu, ez dakit, iruditegi bat, edo albuman gehiago, edo elementu gehiago sortu, eta igual zehose, ez dakit, kantutik atara, eta ez dakit, beste elementua moduan izatea, eta, ba, ez dakit, ba, kantu hortara, edo horrek inguratzen hortara zerbait gehitu, edo historia bat, edo. Bai, nire ustez bai, zuk esasuna ere lehen MTV eta no seke, o Bebon momento pika egiteko YouTubeen. Bebo, bai. Nire ustez bai, igual bideoklipen garrantzia o bai, pik hori ja galdu indala, nik usteot, eta ontsi igual ja jakola jartzen, igual hainbeste esfortzu igual bideoklipan, baina gero isa da igual beste kantu batzutan, adibidez, lehen gortean, justo entxo goratu nahi, adibide batez, entzune ban Lady Gagan Abracadabra, eta kantua de por si entzune ban, eta zen, baina, no sé, muy... Baina gero, ikustu zu bideoklipa, eta da increíble. Kantua eta bideoklipa, ikustea bideoklipa. Koreografiak... Azkenen kontekstu bat ematei zure, bai. Antzisak danak. Iruditegia, no? Nik uste, anerrek zendu bezala, no? Osa, anerrek eta nilek. Iruditegi bat sortzea, adibidez Rosaliak hori kriston ondo egin du, ezta? Iruditegi bat, kontzeptu bat, eta bideoklipak, ez dakit, nik uste, bai, iruditegia dela hitza bideoklipana igual. Nik horren aritik, nahi izan gatetu, bideoklipatek aldu kantua okertu? Aldu arrisko hori badao, edo zure ustez? Adibidez, Imanolek bai esan du lalo, kanta batek alizula beti bideoklip horrego hau, ezta? Bideoklipa hainona dela, ja beti pentsauko zula bideoklip hortan. Ordun hori, zuen ustez aldu kanta bat hobetu edo okertu. Eta okurritza izu adibidekan, adibidez kuantxetan zu abrakadabrakin hola dala. Bai, kasu horretan, netzat hobetu intzoan kantua eta dana, bai. Eta, galdera zan, okertu aldaren. Al contrario, agradan hobetu edo okertu. Nahi normalean hori, entzun duten igual kantu bat eta guztuen jatanean, askotan edo normalian, ez da tot, que guai, no sé, justu junue youtubera, haber ikustera bideoklipa dakan, porque bai, interesatzen zata beti. Eta nik uste dut, eskatela pasa, besatia, que videoclip de mierda. Uste dut, has tropeado la canción. Uste dut, no sé, no me suena. Ointxe bertan eskatatortzen zebe. Zakitzuei. Uztakit, nik batzen naiz Coldplay, de repente tximu batzu jarrez ditula hor, beraiek tximu batzu nahiten da. Zakit, guztua izaten ez naiz akoratzen ja, baina bai guatzen naiz horrekin, da ja bestitzatzen naiz akoratzen, ez dakit zein dan. Baina, nire adibide hola zehatzik ez etortzen, baina nik uste posible dela hori. Ziren batzen aldu pasa, musika nola danez arte sonoro bat. Igual batzuk ez di horren besteko garrantzia ematen bideoklip bai, entzutea bakarrik goitu daude da ikustakon igual. Ba hori. Igual horregatik okertu baino, pixkat geratzen da horre ikusezin moduan, baina kontrako alda pasa, ez? Aldala oso remarkablia izan, eta bideoklip hori bihurtu oso simbolikoa. Nei adibide etortze zait, Michael Jacksonen Thriller. Nik hori kanta, zinmaz, entzuten un txikian nintzanean entzundanekan ez dakize, eta goatzen naiz, Michael Jackson nintzen egunean, nire ama eta izpaki jarrentzala sofan, eta zenitzala Thrillerrin bideoklipa ikusten, kriston traumakin gehaunitan, pentsatun, zer da hau, bildurra, eta horretikan ezinet kanta entzun. Pentsatet, Michael Jackson transformatzen, zombiak, ezinet entzun. Nire gertatzaitena, adibide garbi etortzaitena, Michael Jacksonen Thriller. Nik uste kasu hortan ondo eta ditzaiela, ze jendeak, jendeai bai gustatu ditzaion bideoklipa justu horregatik, baina gaur egun baita irutzait, sortzaile askok bideoklip bat itxako garaien, ematen diela lehentasuna korto bat itxeai, edo beraiek nahi duten zerbait itxeai, eta bestia ez diela igual atentzio handia jartzen, eta nik uste baita, askotan importante dela, bin arteko lotura bilatzea. Zuka bestia entzutea, behin da berez entzutea, eta jakitea ze tonu edo ze estetika bat etorri altzaion ondo edo dauken ja propiamente, eta gero zure bideoekin, zuek esaten zuen bezala, ez okertzea, baizik eta saiatzea edo betzen, edo berdin mantentzen, edo saiatzea tonu hori ondo bilatzen, eta ikustea, noa iritsi daiken bideo horrek. Bai, azkenen horren arira, nik nahi zuen galdetu, azkenen, zuzendari bezala, zue biloi, zein puntu arte dakazue zuek ardura nolain, eo artistak. Azkenen artistak, pixkat, erakuste izue ze estetika nahi duen bere bideon, eo gehiago zuen
Zuen imaginazioa, zuen lana da. Piskat espika iguzu hori nola jutean. Nik uste dut, apur bat dialogo badala, ez? Unaien eta gure kasuan betigaz berakin berbaitzen hori, eta baz gero beste artista batzuk igual ja dana zure eskuizten da bena, eta, bueno, beste modu bat da, ez? Igual nahi daue bideoklip bat, ja, ez da eure jartzen di, grau, eta listo. Eta ja, gero ja dana, zure burutik urtaten da, bueno, beste batzutan, bai, ez dakit, dialogo asko egoten da, eta apur bat, zu baita blokeauta zazenian, bueno, ondo etorten da artistak imeakin galdetzia, eta sepentzatzen gatzu holan, hau beste holan, eta niri hori be garrantzitsua pentsatzen gat, azkenean nahi dozuna bera be posik egotia da, ez? Oski. Probat hori ez dakit iman horrek zela. Bai, nik uste zuzendari guzti daukila estilo bat edo irudia lantzeko modu bat. Baina nire kasu nahi ez, ja nirekin hiru bideoklip esango nuke egin ditugula, eta beti eman izan dit nahiko askatasuna, eta ni juten naiz beti planteamentu batekin edo gidoi moduko batekin o zerbait, eta gero dago baita elkarrezketa asko. Bai da importantea jakitea zer kontatu nahi ezun bideoklip horrekin, aldi beren beak jakiteko, netzako garrantzitsua da jakitea beak ze kontatu nahi izan duna besti horrekin, eta baita lehen esan bezala sentsazioa eta emozio berdin ezateko. Orduan, lanketa prozesu horren ondoren nik usteet gero beha baita asko konfiatzen dola, eta dala pixkat irudi hori atatzea, eta montajean baita ikustea berze zeatea zakeun hortiko ino. Claro. Zuentzako zen izango zan zuzendari artista arteko harreman ideal bat. Claro, zuen ikuspuntutik igual sozio artistikoa egiteko aukera matizun baten bat izangoa, unaien ikuspuntutik beak nahi hau esku hartze handio hauki, claro, hemen bakoitzak bere iritzia beko, baina zuentzako zen izango zan ideala. Lagunakin ondo pasa, igual talde bat etortzea momentuan kreston arrakastean aukitzen eta baldintza batzuk esmatezkizu, ez dakit, zuek nola ikustezue o... Nik esan guain arte nahiko suerte eukiet, ze denak nahiko askatasuna eman diate, baina badakit dela abeslari batzuk edo, bueno, orokorren pertsona batzuk, eskatze dituzela gauza batzuk ezin dienakin edo aldaketa batzuk eskatze dituzue, grabatu genuen hortatik, gero ezin aldatu. Eta nik uste harremanik hobena eta igual baita nik gertu neukietenako izan da hori, bideoklipa prozesuan gauzak ondo itzein, gidoiak edo gauza batzu bai partekatu edo referentzia batzuk, eta gero askatasuna euki emaitzaken. Eta baina emaitza inda da honen, orduan ja ikusi abertze aldaketa hain, eta inberdien aldaketa guztikingo die. Baina bai irutzai bestela prozesuan beraie baita giltzen diela pixkat zalantzaz. Ez dakite, zuen kasuan izberdina, ez zue biok ikusentzun ikasi ezue. Baina daude pertsona batzuk ez dauketena montajean buruzko inungo ideaik. Orduan, batzutan proposatzizkizu idea batzuk, esatezu, bale, baina... Adibideik hanba kasu. Esan barroket ez. Izenak esan gabe, baina igual... Gertu ez ez inoiz gertatu, baina badakit lagunak eskatu izkiatela aldaketa batzukitea, edo bestela beraiek montatzen dauden bitartean esatea, eske hau ez da gondo. Piskat, hemendik baita hartatak efektua lehen etxi behar da ez. Zuk hartatak ikuste zenunen, hasieran zeon prozesua eta bukaerako emaitza ez dauka zer ikusik. Eta piskatin behar da, konfiatu prozesuan eta hori pertsona hortan konfiatu baita. Azkenean lagun bate ez kliente baina, lagun bat eukitzea prozesuan askoz be errexagoa da lanitzeko argita garbi, azkenean, ez dutzu, ez dakit trabak kentzen dutzu askotan, ze, bueno, igual kliente bat entzako zazen lanian edo, ez dakit, igual ez dugu guk esperientzia asko hori esateko, baina, egon bizare, bere gain apur bat gehiago, pixkat gauzak esplikatzen, igual, hau ezin nahi nolan, Imanolek esan dagoena justo ez, eta, apur bat hori dana, berak bejakitia, eta zein dan zure posizioa da bai, azkenean ezin dozu magia egin. Eta, hori, unaien kasuan, erak hobeto ulertzen da horre gauzak, orduan, ez dakit, flexibilidad asko emuten dau horrekin, edo, ez dakit, gauza asko barkatzen ditube bai, eta, bueno, horregatik be... Bai, azkenean hori, egote mazabe prozesuan barruan, itxen duen faioak, azkenean bai, neriak dira, igual, gero, uste motzezu ere bakarrik, hori, grabatzia eta editatzia. Eta gero, de repente, otortzen dira maitzaken, eta ez oso, que habéis hecho. Baina hori, egote maza barruan, ere julertutazu, eta zue bai. Eta gero, igual, ideia bat ukitzen badabe,
normalian, igual batzutan, ideia, igual hasieran, lokura bat ematen zen irten da, eta nik pentsatzen, geno, esto no va a traer el videoclip. Eta gero itxe dozu, hori pasatzen, baina proba itxen dugu, eta gero irtetzen da guapo, eta normalean hori beti saiatzen nahi, edo batzutan ez daitetzen guapo. Baina gauzia da, probatzia askatasun ematia ere bai, eta hortik itetzen dira gauza guapoenak gero. Aldi beren baita, artista prozesu hortan baldin badago, zerbait kendu behar baldin badezu, edo zerbait guztiz aldatu behar baldin badezu, beraik ikustea ez duela funtzionatzen baita laguntzen du. Eta, ze egia, imaginatu, grabatu ez dute sekuentzia bat ez dana montatuko, gaizki daulako grabatuta, edo artistak aurpegi arraroak ditulako, eta ez baldin badu, eta bialtzen baldin baduzu bersio bat, ez dakitzuen kasu izan da. Askotan. Artistari bialtzen baldin baduzu sekuentzia hori gabe, esango izu, esken nik oso garbi ikusten uno izala bideoklipan pilarra, ez? Eta igual kasu hortan, bialtzea behintzet bertsio bat, bere burua ikusteko ze aurpegi ditun, igual batzutan lagungarri izan alda. Baina, bueno. Askotan, gauza batzutan be arrazoi okitzen dabe, Eta horregatik be dialogo importantia da. Gero beste batzutan, azkenean, igual, saiatuko igual plano bateren batekin nire neuan oso ados, baina gero azkenean, basate dutzue bisok, eta unai ondo da hola, no seke, eta azkenean zatu. Bai. Eta gara ikuste oso, askotan be oso kontaminauta goten zara igual, denpora dana berdina ikusten, eta oso garbi ekotzu gauza, baina gero igual ez da mutzen da, alrebes. Entonces, honek ez dakiz zer, gero, ez da denpora bat, como que repose. Hori, hostia, ondo dau, eta hola izte dozu. Ez dakit, beste berri batzukin ikusten dozu. Da bukarako puntu hori bai de, ja sauz bukatzen, eta ja ez dozu ikusten el momento de, vale, bukatu dut, o ez? Tipo de, noiz dau ondo videoklipa. Noiz dau bukatuta. Eta puntu horretara bai heltzia, zaila da, kantuekin eta bai videoklipekin, hori jakitzia de, venga, noiz utzi biozun, ja ondo da hon. Hori guztiz, nik uste hori disiplina gehienekin gertatzela, ez da ekizula sekula zer noiz bukau. Zuek hori nola bizi izan dezue, normalean, igual, egon da prozesu bat, egon zatela hilabetiak, esan dezuet jazta hemen bukatzea, bukau emerdalako, edo bazdoan igual oso garbi ikusi ezue, bale, nik uste hola dala, noiz... Dago esaldi bat ezakitzen da, baina esaten duna, proiektu bat ez zula bukatzen, baizik eta errenditu itezeala. Osa, esaten zula, venga, jazta, hone arte. Gero baita asko dependitzen du fetxa baldin mauzkezu, osa, datak baldin mauzkezu. Zuen kasun igual askatasun gehiago kezue datan aldetik, baina nahi beti bialdu izan dizkiate datan nahiko itxita, disko hemen egun ontan publikatu nahi dugu, singela hemen gustatuko litzaigu publikatzea, horro pixkat horren ingurun moitzezea, esate zu, bueno, zure kalendario horrei jarraituta erabakitzeituzu pasok noiz eman. Baina egia da orokorren fikzioan kasun adibidez, igual ez ezula inbeste dependitu beharrik, da gehiago utzi momentu baten, eta esan, bale, nik usteet, igual guztiz perfecto ez da gango, baina behintzet imaginatzen una, edo proiektuak bere kabuz proiektua bere kabuz defenditu daiteke. Unaiekin bai adibidezin gaben ja más o menos formartu zabenean, eta, bueno, hau ja ikusi alda. Esan, bueno, hemen estrenatzen da, eta inbideen aldaketak hor arte. Eta igual, listo. Bai, normalean, bueno, azkenengo bi kasutan ez dukin beste zailtasun jakitzeko, bueno, bastante argi eukidot kantutan eta bideoklipetan noiz da behileltzen ja, bueno, kalitate horretara nik pentsatzen buruan aukan nahi. Eta, bai, bastante ondo alde horretatik. Bueno, nik uste oso ondo esplikau dezuela hori. Zuzendaria eta abeslarian arteko erlazio hori, nola joan behar duen. Hortikan pixka datea da, zuen ustez, zein izango zian euskal testu ingurun, dazkazuen erronka haundinak bideoklipak iteko. Euskal testu ingurua kontutan hartuta. Nik uste, eta gainalen aipatu dezue, arrigurik aldaketa nabarmen bat indula euskal estenan, eta euskal musika beste leku batzuta eramando. Ander Merino izan aldan bezala, beak baita bideoklipak iten ditu. Eta horiek bai izan die pertsona batzuk aldaketa bat suposatu dutenak. Eta gaur egun pixkalden komentatzen genuen aria baita, irutzait, hain garrantzitsua danez sare sozialak elikatzea eta edukia sortzea denbora guztin, bideoklipa baita pixo asko eki dutela, eta askotan baita bideoklipak grabatzen nahi izan bitarten, haizea grabatzen making of irudi batzuk, edo bideo batzuk historieta egotzeko, edo reel bat iteko, lokesea. Eta nik usteet zentzu hortan,
Eta egidalen aipatu ez dutela, telebistan adibidez ez dula garrantzia hondik gaur egun bideoklipek, baino nik uste baita paradigma aldaketa badaula, eta telebista ditzaiola beste garrantzi ematen promozionatzeko gauzak, igual sare sozialetan gehiago emate zaio. Eta zentzu hortan bai sare sozialetan bai iruditzen zait garrantzi asko daukela, eta bintzet estetika minimoan mantentzen, ez? Edo bideoklip mota bat berdintzea edo saiatzea berdintzen. Ze hortik atatze bazea baita ematen do edo kutrea dala, edo, horregia ez daula askatasun asko gauza ezberdinak iteko. Nola gauza horiek nahiko berdin diaten, nahi eta baino. Horri igual Euskal Herrian geratzen da korronte asko daudela, no? Esan dizun bezala, igual guain oso modan jartzea musika mota hau eta bideoklip mota hau, eta guain hori da dana determinatzeuna. Hori nik uste Euskal Estenan desente gertatzea ala. Ez dakit hori esan dizun bezala horrek kontsekuentzi bat. Bideoklipek, pelikulak emoten da bie, formatu baten grabota eta kalidad baten grabota, azkenean, zineman ikustia dala pasada bat. Orduan, listoia, argazki zuzendaritza aldetik eta zuzendaritza aldetik, narratiba aldetik oso altu dau, eta pixkat horra heltzia gugazen momentu honetan, probaturruen ikusten da ez, beste liga bat moduan, baina, bueno, ez dakit, gutxinaka horra heltzen bazare, ondo, eta bestela, beste formatu bat sortzen bada, edo beste moda bat, edo beste, ez dakit, estetika bat, igual adapta, o igual zuk sortu duzu bat, ez dakit, itxosu zola rarua, eta lopetan TikTok, eta de repente, igual danak itxan dabelako bat, de repente, ez dakit, ipin izan modan hori, ez dakit, ditxia dana, nostalgiko moduko, ez dakit, VHS-en grabota gotia moduan, eta hori ja errein da, baina amaz no poder, eta ez dakit. Monja berriro igual itzuli gare apur bat, kalidade on hortara. Bai, mainstreama daun bezala euskal musikan bada hori, bai, bideoklipetan. Nik uste mainstreama dian artista handienak itegoenak asko determinatzolare bai nola doan bideoklip mundua. Ez dakit zetak bat, ETS batek, badaka hor bere astarna, eta nik uste hori gertzala. Zugu nahi, abeslari bezala nola ikustezu? Euskal testu inguruan ikustezu erronka diferentek? Bideoklip aldetik eta, orokorrean, euskal bideoklipak ez ditute inbeste konsumitzen, baina ikusten gaitxik da ja, de hecho, UE Zineman daozen bideoklip batzun gaitxik, dia increíbles. Kriston kalitatea. Gero igual, ideia, hori danak esan da dena, gauzen puntuan zaila da igual puntu horretxetara altzia, baina gero bai, ideia on batekin beti alda kompetitu hor, eta hor saiatu dira, baina, a ber, kalitate aldetik eta kompetentzia aldetik oso altu da. Dano daukien limitazioak, baina batzuk beste batzuk baino gehiago, gutxiago, beste modu batekoak, eta probat horrekin jolastu bida ez. Eta saiatu onena itxen edo desberdinena ez, baina ez dakit, probat, bai, onena, impactatiena dakotzenak. Bai, zineman bezala. Lehen, bideoklipikin bai hori, lehen zan, tipo, estatu batuko Hollywood eta ez toba kalitate, tipo, onena eta nosike, nik uste dut entxe ja Europan, eta leku danetan ja nivel maia antzerakoa heldu dela eta bideoklipetan berdin. Bueno, guan pixkat arintzeko joku bat ingo du. Proposako eskizeu bi galdera, baldera bat, eta bi gauza bat edo beste aukera berdezuela. Orduan, pixka bat pentsau gabe eta hola, etortzea izuena esan, eta esango guzu agarro natatzen. Lehenengo esango zan, errealistak izan, erabaki txar bat montaketan konpotzen saiatzia, o grabaketan bertan gehau, eta grabazioan zenekan planin dana aldau, eta horta heldu. Zabe aukera dare hor. Zena izule lengua, o bigarrena. Montajean konpondu edo grabaketan bertan. Hori da. Nahiago. Da muy típico esatiela de... Bazan ez daukera, no? Hau edizioan gero... Hori asko idea, Geroko arazua, nire biharko buruak konponduko hau. Eta gero edizioan ez dut zupua. Imposible. Grabaketan hauen biko. Bai, inbiako izan genuen. Nahiago, montajean. Montaketan. Bai. Grabaketan bukatu zu... Lo ideal eta grabaketan... Lo ideal. Dana ondo irtetzia. Grabaketan... Baina, klaro, bai, grabaketan hori denbora aldetik, eta hori, kero igual, egoten mazea beste, hori, ez kasu askatasun hori, presiñoa kasu gainean, eta
Hori, igual esaten duzu, bueno, montajerak utziko, eta... Eta kit Arrazak. iman horrek. Baina- Igual guk itxau txarto hori. Ez. Osa, nik nahiago dut montajeako utzi, Osa, grabaketa egunen saiatu grabaketa aldan hoben ateratzen, eta improvisatu gauzak buruntzen itun bezala ukitzeko, baina ikusten baldin badezu gauza batzuk ez dutela funtzionatzen, ena ez hasiko ni pala batekin simorrak entzen zelaitik. Orduan nahiagoet dana eozer gauza grabatu, eta gero montajen saiatu konpontzen. Más o menos ideia bat itxo zuk gravatzen zabitzen egian montajian ze aldarin eta zerrez. Orduan, bueno, horrekin, hori zaitu Eta aldan gehiena grabatzea baita. hori da. Ala, muy mala salsa gero berriz, tipo, ikuste edizioan, eta ez dira, hau berriz grabau jo, baina nik uste dut hori ez daola inoren buruan, tipo, gutxienez gure buruan, bideoklipak grabatzerako handa esatia, tu igual, soluan zati honetan ez dako ese besartzeko. Eta, baina ez jatzun burua dutzen, esatia, venga, berriz grabatzera nire koina. Daukogunakin, zehau zelo hartu behau. Bueno, oso guzta gaude, hemen hitz egiten, baina zoritxarrez ja denbora bukatzen nahi zaigu. Ordu, bueno, nik berriz eskerrak eman izkizuet zuek iruroi hemen eotigatik. Eta honekin ja, bukaera emango jau gaurko podcastei. Hori da. Oso ondo. Eskerrik asko. Zuei. Bai.